Xo. No sé. Opa, listo. Persona badauta txapelakin. Zaila txapela botan da. Kaixo unon! Egunon? Barkatu baino, txapela hola distantzi batea eroria eta zuri alda. Bai? Joño. Bonere die. Bueno, ni Mikel zu. Ni Pedro Mari. Pedro Mari urte askotako. Erdi? Herrikoa? Bai, herrikoa bai. Bueno, aizuta zaize hemen txapelak. Bai naiz probaketaien, nosik eta bine botatzen daitzen gara eta... Ah, txapela... Bai, eta munduko errekorrea bakonik. Ez duzu jakinko baina? Hoi kontatu behar dira. Bai, bai, bueno. Pedro Mari. Errekorra inon, Miramonen. Miramonen, telebistan? Bai, bai, bai. Eta ze programatan, Pedro Mari? Bigarren gogaten, esta es mi gente. Esta es mi gente, bai, bai. Aurren guru programa. Adios. Han. Eta zu kontzeinan rekorreitea txapela jaurteketakin. Bai, bai. Ai, ba, dios. Munduan ze gauzak ez hau txapela. Ia, 35 metro. 35 metro, botazen Botatzen, txapela. bai. Beraz, zea munduko txapeluna. Pero bai. Nik ez, neonek seguro año ala zeten du. Bueno, hori bat, da, zu ez aututa. Egunero ez da munduko txapelun bat ez zautzen, pero bai. Iozu, hoi tekniko inundik datorkizu edo. Ez tekniko, beira, gaztetan hemen bertan, gure atiek txapela ebitzen zon. Bai. Eta hemen oliok ebitzen txitakin. Bai. Eta askotan txapela txakatetortzien. Bai. Nahiko zen txapela olaxe botatzea, ies egin zuen. Jo, pika jatorri hor daka, ez da? Nire ustez hortik horrek elandu gintzen. Hori asmoak eta zebiltzela eta zapela zarrapateko, txapela gainean bota. Eta zu hortik hasi ginen teknik hartu eta txapela jaurtik eta... Hola. Eta hau, txapela botatzeko ze txapela izan behar du? Bueno, txapela, honek egin horrekorra, espaldiko dago. Espaldikoa, bai, ikusten da. Pixua behar du, txapela? Ez, behar dagoena. Behar daukena. Bueno, jarriko eskor batzuk. Bai. Baina ez da. Oitranpetia da. Oitranpetia da. Behar du bere pixua. Bai. Batzuk egiten dute, hola hemen beti gora botatzen dute. Hola beti gora. Ez da, zuk horrea. Ni berriz hemen tiatzen dut. Zuk hola itezu. Aur bai ondu garrit, hola. Nik hemen tiatzeko itxura dut. Bale. Eta txapela jazteko modua zen izan, beti polemikak etuen dira, batzuk jartu gara alde batea eta bilbota. Nik txapela jatzen dut, goin dakote bezala. Hola xe. Da gero bizka kaso egin diot, hemen koska eta zireztien, da hola. Gutxo gara. Bale. Zuk imena aprobetxatuta, hau zein jantziko nik, taliako zein izango. Hoi izango zuzuguna. A ber. Hola ondo, Pedro Mari. Izan dut, dotore, ez zan goitu. Ez, ikutu behar, gehiatu bezala. Dotore. Ondo? Bai. Bueno, akutsiko iesu txapela jaurtitzen, Pedro Mari. Bueno, lingo jau pro. Bai, hemen txe aurrean toki garra kasu hemen txe. Hortik gunea edo. Hemen txe munduko txapelunarekin, errakor txiki bat iten. Bueno, imarko gunduke, zenbat etorri da jakiteko, markatu pixkat. Karriko jut. Bueno, hemen txe, impresionantea. Hemen txe altzagan aurkitzen hain nahi pertsonekin. Eta bueno, nik txapela jarri eta eskartzen nagin jasan, gaur bezalako egun aizetxu batien. Zuk esan, Pedro Mari. Heldu honi? Bai. Amos metro putako dago, ez? 15 metro, bale. Nola arrasto batean, hola xe. Bai, hola xe. Hemen. Bale. Beste hogei jarriko aldeu? Hogeia, jarri, behin etorreta. Probatu, inbar ez da, Pedro Mari. Bueno, markatzen egi hemen txe, Bueno. Amurra ja pikatu, Bueno, urdon, hemen dik botako ja. Nia xe horralez. Bai, zuzea, espartua, zuzea, munduko txapeluna, zike. Zeitea, txapela bota baino lehen. Astin du. Piskat, bai, piskate. Oira. Moldatu egin da piska bat. Moldatu pixka bat, bai. Leku piskat, nimarko japa, leku piskat, Bai, leku piskat, oira. Vale. Ona, oi, bale, hotxe loreta junda. Alegria de la casa nonduan, txak, hemen txakuria. A ver, bai. 1,70. 1,70? Hogeita bat eta 70. Oira. Besta botako diat. Bai. A ver, han leku gehiago zeok, alderri arte inbar de prueba. Bai, kontu barrankoti bera bota be, Karo. Gio txapela bila junga. Karo, oida, deportitxe, Bueno. Epa. Rekorra, hau. Pedro Mari? A ver. Ia hogeita zazpi. Hogeita zazpi. Botako aldenik. Hauke bea. Bai. Han neuriz kanpo jarri hanka atzetik, Karpe egin gabe. Indarrain, Bai. Leio jo arte. Bai jo, Pedro Mari? Bite egin. Eman! Gora bota! Venga, botei! Yes! Aize, botai! Bai. Hemen, 16 metro zaudek. Besta dimardek. Bilagonako rekorrein da behintzen. A ver, eman altura. Gogoki, merdik, Hombre. Gogoki. Oidek! Ondo! Horro goi zaudek, da hemen, bat 75, 21 eta 75. Bueno, ondo, bilagonako rekorra. Zuri esker, Pedro Mari.